Bihartik aurrera iragarri duten euriaren zain, egoera hobetzen ari da orokorrean Nafarroan. Joan zen astetik pairatzen ari diren zuten fronte nagusietako bi egonkortze bidean dira zuhiltzaileen lanari esker. Atzo iluntzerako egonkortuta zuten Erreinegan piztu zena eta gaur goizean baieztatu dute Galipentzu eta San Martinuns arriskuan jarri dituena ere itzali dutela. Beste hainbat piztuta daude oraindik eta ustez itzalita dauden suteak etengabe zaindu beharko dituzte berriz ere piztu ez daitezen. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 21 ditu gaur, asteartea da eta aipatu dugu azken ordua Galipentzu eta San Martinunsetik heldu dela. Albiste honekin itzaltze lanak bitokitan zentratzen ari direlako gaurko goizean zehar, Galipentzun eta Erreinegan hain zuzen eta zonaldean piztutako suteak egonkortze fasean daudelako orain. Nafarroara joko dugu zuzenean, hain zuzen bertan daukagulako Udan Arbeo lankidea, Galipentzun bertan. Eguerdion Udane. Ez dakite Udan entzuten dugun, arazorik dugun, saiatuko gara berriro ere konexio hori. Udane, kaixo? Saiatuko gara konexio hori berreskuratzen, esan bezala Udane Arbeo lankidea dugulako bertan Nafarroan eta azken orduaren zain gaudelako, bertako suteek zenolako evoluzioa izaten ari duten. Bat egingo dugu berarekin, Udane Arbeo, Galipentzutik, eguerdion? Bai, eguerdion, oraingoan entzuten da? Bai, orain bai, ederki entzuten da. Esaten genuen, ez? Egonkortze lanek ez dutela etenik izan goizean zehar, Galipentzun bertan su egonkortzea lortu dutela, baina beste batzuk oraindik kontrolpean hartu ezin da daudela, zein da egoera? Bai, alaxe da une honetan, beroa dugu hemen Nafarroan, Galipentzu herriaren sarreran gaude, eta eguraldia beroa, lehorra, eta zuk esan bezala, egonkortze fasean dago inguru hau, hemen atzekaldean ikusi dezakezue Galipentzu herria, eta honen atzean, kiskalita ikusten da, mendikate osoa, Galipentzuko sarreran gaude, izan ere poliziak errepidea eten du eta moztuta du herrirako sarbidea, baina hemendik ikusi daiteke helikopteroak, hegazkinak ingurua ureztatzen ari direla, esan bezala egonkortze fasean baitaude eta ingurua bustitzen ari dira, sua berriro piztu ez dadin. Hemendik bestalde, Erreniga inguruan ere antzerako, izan ere bertan ere ingurua bustitzen ari dira, hauek baitira inguru kaltetuenak eta horiek berriro piztu ez daitezen, suak hartu ez ditzan, egonkortze fasean daude. Aipatzekoa gainera, hemen atzean dugun herriaren 800 metrotara arte gerturatu zela atzo gau aldean sua, baina suhiltzaileek eta militarrek eta poliziek sua moztea lortu zuten eta herria ez zuen hartu suak. Egonkortze lanek aurrera jarraitzen dute beraz, sua berriro ere ez pizteko lan horiek eta ondorioak dagoeneko ikusgarriak, ez soilik ingurumenarekin lotutakoak, baizik eta herritarrekin lotutakoak ere, izan ere udalerri batzuetako biztanle batzuek dagoeneko etxera itzultzeko baimena izan dute, baina beste hainbat jendez ustuta daude oraindik. Bai, alaxe da oraindik 8 bat herritarrek ezin izan dute etxera itzuli, hemen Galipentzu herrikoek inguruko herrietan paso duten gaua, askorek ez dagunen etxetan eta beste aukerarik ez zutenek inguruko herrietako kiroldegietan pasa dute gaua eta esan bezala itxaroten noiz bueltatu ahalko diren egonkortze fasean dagoen arren, gobernuak, Nafarroko gobernuak zuhurtzia eskatu du eta egonkortze fasean dauden eta suak hartu zuen inguru horietara ez hurbiltzeko deia egin du, beraz esan bezala itxaroten eta hemen Galipentzu herriaren sarreran topo egin dugu bertako hotel bateko nagusiekin eta esan digute beraiek ere itxaroten daudela, oraindik ezin direla itzuli eta beraien kasuan aipatu digute atzoko eguna benetan gogorra izan zela eurentzat, gainera turista batzuk zituzten euren hotela eta esan digute egoera sinestezina eta oso gogorra izaten ari dela eurentzat eta inguruko herritako ez egunen etxetan aurkitzen direla une honetan. Momento pues no sabemos nada.
Nos continuamos a la espera de saber cómo proceder. Hombre, esta mañana hemos podido comprobar que el pueblo está bien, nos hemos ido desde la zona de Cáseda, hay una parte que se ve bastante bien el pueblo, tanto la parte norte como la parte sur. Con prismáticos hemos podido comprobar que todo está bien, que el fuego se mantuvo alejado en todo momento del pueblo, pero por lo menos es lo único que sabemos. Egoera larria eta kezkagarria izaten jarraitzen du beraz. Dena den Nafarroako gobernuko presidente ordeak gaurko goizean agerraldia egin du, zuhurtzia eskatu du oraindik ere. Zeintzuk dira hurrengo egunetarako prebizioak edo aurreikuspenak, izan ere eguraldiak bihartik aurrera lagundu dezakelako, euria iragarrita dagoelako? Bai, alaxe da, ekaitza eta euria iragarri dute, gaur arratsalde gau aldetik aurrera, eta datozen egunetan halako eguraldia espero da, baina dena den, zuhurtzia eskatu du, gaurko egunean zehar, esan bezala, bero egiten duelako, lehorra eta haizetsua da gaurko eguna, eta suhiltzaileek ere adierazi dute gaurko eguna gogorra izango dela eurentzat, suteak pizteko aukera handia baitago, baina esan bezala datozen egunei begira euria espero da ekaitza eta horrekin espero da suak egonkortze fasean dauden inguru horiek benetan freskatzea eta suak berriro ere ez piztea. Eta testuinguru honetan Nafarroako gobernuak adierazi du San Juan gaua aurretik dugunez, San Juan suak ez direla batere bateragarriak eta makina bidezko uztabilketak ere ez omen dira bateragarriak, hori hala gaur goizean zehar indarrean sartuko omen da, makina bidezko uztabilketaren debekua edo, eta ostegunera arte izango omen da indarrean. Ondo daudane, Nafarroatik bertatik azken orduko informazioari jarraipena ematen jarraituko diogu, bai zuzenean, baita sare sozialetan ere, Udane Arbeo, eskerrik asko. Bai, mila esker. Eta nazioartera begira dimisioa eman du Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak. Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak, baina ez du eskaera onartu. Gobernuak lanean eta jardunean jarraitu behar duela adierazi du. Gehiengo osoa galdu izanak, bigarren agintaldia irauli baitio Macroni. Eskuin muturra oposizioko lehen alderdia izango da hemendik aurrera. Ezkerreko indarrak ez baitira talde parlamentario berean elkartuko. Asamblea erabat zaturutuko errealitate politikoaren isla izango da. Alde bat gehiengo osorik gabekoa eta bestea ezkerrak eta eskuin muturrak osatua. Gobernua eta presidentearen aliantzaren aurkako lana besterik egingo ez duena. Horrekaririk gabeko egoera da, Frantziako 5. Errepublikan, eskuin muturrak emaitza ikaragarria lortu du, 8 aulkitik 99 igo baita, eta horrek agerian utzi duelako fronte errepublikanoa are gehiago ahuldu dela Frantzian. Bien bitartean aldaketak espero dira, gobernutik hasita. Eta aldaketak ere aurreikusten dira Kolonbian 200 urtean lehen aldiz ezkerrak aginduko duelako herrialdean. Gustavo Petro itun historikoa ezkerreko koalizioko burua izango denak itun nazional handi bat eskatu du. Gainera Kolonbiak bere historian lehen presidente orte kolonbiarra, afrokolonbiarra izango du, Frantzia Márquez. Petrok bizitzaren munduko potentzia gisa eraiki nahi du Kolonbia, bakea justizia soziala eta ingurumen justizia lortzeko, eta haren esanetan gobernu batek ez du zentzurik izango bakearen alde egingo ez badu. Itun historikoa ezkerreko koalizioko buruak herrialdearen ekoizpen eredua aldatzea eta trantsizio energetikoa hastea du helburu, petroloaren mendekotasuna murrizteko besteak beste. Halaber, gosea amaitzea eta pobrezia murriztea ere izango ditu xede. Ezkerreko koalizioko buruak abuztuaren 7 hartuko du kargua. Eta Europara bueltatu Ukrainak babesak irabazi ditu aste honetan Europar Batasunean sartzeko herrialde hautagaiaren estatusa lortzeko bidean. Ukraina hautagaitzat jotzearen alde egingo du Bruselak, Kiebek erreforma garrantzitsuak egingo dituelakoan, besteak beste, eremu judizialean edota korrupzioaren aurkako lanetan. Europako atzerri ministroek Ukrainaren aldeko fronte bateratua erakutsi dute azken egunotan, ostegun eta ostiralean egingo den goi bileran urrats garrantzitsua izango da hautagai estatusa emango zaion ala ez erabakitzeko.
Ane Irazabal kazetariarekin aztertu dugu, Ukrainako gerra amaitzeko bidean, Europaren estrategia zein izaten ari den, Bruselak Ukrainari Europar Batasunean sartzeko hautagai estatusa ematea proposatu baitio. Hain zuzen, Frantzia, Alemania eta Italiako buruzagiek aurreko astean Ukrainara egindako lehen bisita diplomatikoaren ondoren. Nik esango nuke oso lotuta daudela, alde batetik Europako Batasunak Ukraina hautagai gisa kontuan hartzeko erabaki horrek, eta bestalde batetik Italiako, Alemaniako eta Frantziako gobernuburuek Kievera egin duten bisita, ez. Nabaritzen dena Alemaniaren aldetik behintzat da hau desgaste gerra badela, eta halako gerretan Errusiak dena daukala irabazteko. Alde batetik energiaren iturria zabaldu edo itxi dezakeelako nahi duenean, eta hemen Alemanian denak udazkenera eta negura begira daude, hau da, nola aguantatuko duen herrialdeak bai ikuspuntu industrialetik, bai ekoizpen industriala, baita etxeetako berogailuak ere, Errusiak gasaren importazioa 60%ra jaitsi ostean, eta beste alde batetik ikusten dena da arma pisutsuak etengabe bidaltzeak ere luzatu egin dezakela, hori da hemen esaten dena behintzat luzatu egin dezakela gatazka, ez? Orduan, badaude bi irakurketa, alde batetik buruzagiek ofizialki esan dutena, hau da, Draghi, Macronek eta Scholzek ofizialki adierazi dutena, Ukrainarekin daudela, Ukraina babesten jarraituko dutela, Ukrainari arma pisutsuak bidaltzen jarraituko dutela, eta beste alde batetik dago off the record aipatzen dena, edo azpimarratzen dena, eta da, nolabait, Rusiarekin lehenago edo beranduago hitz egiteko beharra dagoela, Putinekin Zelenskik hitz egin beharko dukeela, eta negoziazio horretan zer sakrifikatzeko preste egongo litzatekeen Ukraina. Momentu Zelenskik ez du horri buruz hitz egin ere egin nahi, entzun ere egin nahi, baina egoera eta gerra luzatzen ari den heinean batez ere Donbass eremuan konkretuki ezarriz, horrek esan nahi du nolabait Ukraina asko ahultzen ari dela testuinguruan, eta hor Europako potentziek izango dutela presio gaitasuna, baina hori ziur aski datozen asteetan ikusiko dugu. Eta gorera itzulita gaurkoan, Euskara eta bestelako hizkuntza koofizialak Madrilgo Kongresuan hitzez eta idatziz erabili ahal izateko eskaera bozkatuko da osoko bilkuran. Aurreikusten denaren arabera, PSOEk ez luke hura babestuko. Euskal Herria Bildu, Esquerra Republicana, Unidas Podemos eta Gobernuaren aliatu parlamentario nagusien proposamena izan da honakoa. PSOEk baztertu egin du Kongresuan hizkuntza koofizialak erabiltzea, esanez gaztelania dela estatu osoan aitortzen den hizkuntza bakarra. Izan ere sozialistek hizkuntzako ofizialen erabilera senatura mugatu nahi dute, lurralde ordezkaritzako ganbera dela argudiatuta. Eta bestalde, hezkuntza lege berriaren harira ikasle kopuru zaurgarria mugatu egingo dute hurrengo ikasturtean. 6 urterako plana aurkeztu du Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburua, den Jokin Bildarratzek. Legea izan arte zenbaiten birmoldaketa ezingo direla egin adierazi du. Ekitatearen aldeko neurriak 14 izango dira, besteak beste, araubide bat finkatzen ari dira heldu den ikasturtean ikasgela bakoitzaren ikasle zaurgarri kopurua mugatzeko. Gainera, egun itunpeko eskolek ezartzen dituzten kuotak galaraziko dira, funts publikoak jasotzen dituzten zentro guztiek halakorik ez dutela kobratzen ziurtatzeko jardunbideak ezarriko dira era berean. Eta gaiz aldatuta, Osakidetzako sindikatuek manifestaziora deitu dute iganderako lehen arretako murrizketak salatzeko. Osakidetzaren desegitea eta lehen arretak duen egoera salatu nahi dute Zatze, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek datorren iganderako hilaren 26rako deitu duten manifestazioan. Protesta berretzi dute eta Osakidetzako langilei zein herritarrei egin diete dei bertaratzeko. Gotzen Ezagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak esan ondoren beharrezkoa dela osasun sistema publikoaren erabileran aldaketa kultural bat egitea. Eta ekonomia gaiei helduta, hamarkada bat baino gehiago
etxeko langileen eskubideak berretzi ditu Madrilgo diputatuen kongresuak. Hemendik aurrera, gainerako sektoreak dituzten lan eskubideak izateko prozesuari bidea eman zaio. Orain arte besteak beste ez dute langabezia saria eskuratzerik izan, ez da baja hartzeko ere, pentsio oso txikiak izan dituzte, laneko arriskuen prebentziorako buruzko legerik gabe egin dute lan, horiek guztiak izan dira orain arte etxeko langileek izan dituzten lan baldintzak. Aldaketa honek dakarrenari buruz, eta ez dakarrenari buruz ere hitz egiteko dugu pantaiaren bestaldean, ELA sindikatuko gizarte ekintza arduraduna, Leire Gallego, eguerdion. Bai, kaixo, eguerdion. Aipatu dugu, ez da behintzat lehenengo pausua eman dagoela, etxeko langileen lan eskubide horiek aitortzeko, nola baloratu duzue? Bai, argi dago oso notizi ona izan dela, eta ezin daukatu ezinbesteko urratsa izan dela, eta eman beharrekoa behingoz, ez? Eta, ere errekonozitu beharra dago, asko tardatu dela neurri hau jartzen, ze, azkenen OITek 189. hitzarmena 2013an aprobatu zuen, eta ordutik, 35 estatuk ja onartuta zeukaten hitzarmen hori, ez? Orduan, hemen, 9 urte luze behar izan dira, estatu espainolean, hitzarmen hori onartzeko, ez? Hala ere, oraindik gauza asko falta dira, eta ikusi behar da gainera, orain etxeko langileen eskubideak nola erregulatzen dira. Ze gobernuak dauke epe bat, eskubide horiek onartzeko edo martxan jartzeko, eta ikusi beharko dugu hori zertan gauzatzen den. Baitare ezin ahaztu ez da, sektore feminizatua, guztiz feminizatua dela, uneko 95 inguru Euskadin emakumeak direla, gainera emakume migranten presentzia ere oso handia dela, horietako asko egoera irregularrean daudenak, ezkutuko ekonomian aritzen direnak, beraz, erronka batzuk ere planteatzen dira hemendik aurrera honekin lotuta. Bai, erronka ugari eta zuk aipatu duzun bezala, erronka nagusia izango litzateke atzerritartasun legea bertan bera ustea, ze hor azkenean daude langile pilo bat izkutuan daudela, gizartea bera, eta instituzioak hipokritak dira gai honekiko, ze dira behar ditugun langileak eta gure senideak zaintzeko bereziki behar ditugun langileak eta ondion izkutuan mantentzen ditugu, ez? Eta naiz da orain 189. hitzarmen hau aprobatu izana, paperik gabeko jendea hala ere izkutuan jarraitu beharko luke, ez? Orduan, aitortza egin bertzaile langile hauei, gainera behar izan ditugunean onartu dugu langile hauek erregularizatzea, adibidez pandemian zari ikusi izan dugu, nola behar ditugunean langileak erregularizatzen direla, ez? Orduan, orain hori da falta dana. Eta aldarrikatu nahi deguna da, honekin batera da, zaintza eredu publiko bat behar degula, ez? Azkenean, zaintza publikoa ez degunez, gizarte langile migratu eta prekarioa kontratatu behar ditugu gure senideak zaintzeko, eta uste dugu zerbitzu hau eskaintzea instituzioen ardura bat izan behar duela. Eta ez hori bakarrik izan ere aitortzanen ondotik etorri beharko liratekelako hitzarmenen negoziazioak, eta Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat Confebaskek dagoeneko uko egin dio etxeko langileen hitzarmen kolektiboaren negoziazio maila irekitzeari. Bertan, ordezkaririk ez duela argudiatuta. Zer egingo duela sindikatuak honen aurrean? Desde luego, beti bezala, bi bideak aztertu behar dira, ez? Bai bide sindikala eta bai bide juridikoa. Orduan, bere bide juridikoa da, aztertzen ari gara, eta, ikusi beharko dugu noraino eramaten gaitun bide juridikoak, baina beti ere, ezinbestekoa da bide sindikala, gainontzeko, etxeko langileen elkartekin, sindikatuekin eta eragileekin, indarrak batzea eta bertzer garen gai egiteko sektore, antolatzeko hain zaila dan sektore honetan, ez? Azkenen da sektore oso atomizatua, hau da, langileak bakarrik eta guzti separatuta daude
etxeetan, eta ikusi behar dugu indar guztiak batuz, nola egin dezakegun langile hauek antolatzeko eta mobilizatzeko, ez? Orduan, bueno, hori bi bide horiek aztertzen ari gara. Ikusiko dugu ea zer jarraipen duen honek. Leire Galleguela sindikatuko ordezkaria, mila esker gaurkoan izategatik. Mila esker zuei, agur. Eta beste gai batzuei helduta, ekonomiaren eremua eskalduntzeko ibilbidean ekonomisten euskal elkargoak eta kontabilitate eta auditoretza hiztegi terminologiko berria aurkeztu du gaurkoan. Gurekin izango dugu Ainhoa Zaitua, elkargoko euskara komunitateko kideak, eta berak azalduko dizkigu xehetasun guztiak. Pantaiaren bestaldetik, eguerdi on, Ainhoa. Egunon, kaixo. Bueno, zer da zehazki eta zein hutsune betetzera dator hiztegi terminologiko honek? Bai, normalizazioan urte luzeroan daramatzagu urteak kontabilitate itzulpenak eta terminologia lantzen, baina orain direke pasu gehiago eman behar dira. Batzutan arauak inglesetik eta gero gaztelera aldatzen doaz, eta horrek eskatzen du gero euskaraz ere terminoak oraindik ere berriak bilatzea edo bentsat erabiltzen ditugun desberdinen artean ere konvergentzia bat, ez? Eta orduan dauzkagun zalantza horiek argitzera dator hiztegi hau. Eta baita ere euskalduntzeko ale bat jartzeko, sektore honetan? Bai, noski, azken finean guk unibertsitatetik, nik kontabilitateko irakaslea naiz, baina egin nahi dugun ekarpena ekonomisten elkargoko euskara batzordetik, lan eremua euskaldun alizatea. Badakigu enpresa askok erabiltzen dutela, erakunde publiko askok ere, eta horrela proiektu honetan parte hartu izan dute, agente desberdinek, eta benetan denontzako lana da, beharrezkoa den lan bat, bai. Gaurkoan eman diozu, ez hasiera, edota aurkeztu duze, hobeto izan da hiztegi terminologiko hau, nolakoa izan da hura sortzeko ibilbidea, izan ere prozesua luzea izan da, ezta? Izan dudan bezala, 2007an ere kontabilitate plan orokor berri atera zenean gazteleraz Espainian, horre egin izan ziren itzulpen batzuk eta ekonomilarien elkargoak parte hartu zuen. Baina zehazki 2018an sortu zen komunitate bat, batzorde bat, ekonomilarien elkargoaren barruan, eta jarduera desberdinen artean hiztegiaren proiektua egitea 2020an edo pentsatu zen, gai desberdinak izan zitezkeen, edo fiskalitatea, edo finantzak, eta azkenean kontabilitatea aukeratu zen, baina ez nahi dut, lan gehiago ere oraindik dagoela egiteko, ez? Eta ekin genion, eta orduan usei izan da teknikoki hori landu duena, eta zuzendu duena proiektua, zekero, taldekide desberdinek egin dugu, bai ekonomisten elkargotik, bai unibertsitate desberdinetatik, bai kontuen euskal epaitegitik, eta, ibili gara, online ibili gara, lanean, terminologia proposamen horiek eztabaidatzen eta lantzen. Eta gaur egin duguna da, benetan, aurkezpena ikusteko web horrian dagoela erakusgarri, bai. Web horrian erakusgarri, eta aurkezpena egin duzue, ez horiek gizarte mailan egin duzue aurkezpena, ez da? Ez horiek sektorearen erabilera bultzatzeko, baizik eta sektore mailan ere eskuragarri jartzeko, komunikabideak tarteko. Hori da, prentsa aurreko bat izan da, eta YouTubeen eman da, eta, uste dut grabazioa ere geratuko dela bertan, nahi duenak geroago ere ikusi ahal izateko. Baina edozein kasutan, aurkezpena izan da, jakin dadin gizarte osoak, baliabide hori, tresna hori hor dagoela, eta kontsulta ahal izango dela egin bai gazteleratik bai euskarara, eta euskaratik gaztelera. Benetan ez da definizioak ematen dituen hiztegi oso bat, bakarrik da glosario bat, zango genukena, baina esaten duguna terminologian normalizazioan aurrera pauso bat egiten duena. 1000 hitz edo sartu dira, eta uste dugu oso probetxugarri izango dela. Horixe beraz, euskararen normalizaziorako prozesu horretan, euskal ekonomisten elkargoak egindako ekarpen hori hiztegiarekin, hiztegi terminologiko horrekin. Eskerrik asko, Ainhoa Zaitua, gaurkoan gurean izategatik. Zuei, eskerrik asko. Agur. Eta kulturari dagokionean, larra betzunbatu da musika zuzenean, J. Martina osatzen duten Javi, Katxalin eta Anerekin abesti solteak kaleratzen egon eta gero, 2021 urtean abiatu zuten Jaio naiz, baina lana osatuko duten 6 kantuen sorkuntza. Honatz aurrerapen bat.
Jaio Naiz Bainagaz konposatzen eta hasi ginela 2021 urte hasieran hortik, duela urte bete terdi edo lan. Ordura arte hori, singleak kaleratzen ibili ginen soltean, momentu baten ja album bat kaleratzeko asmoa geneukan eta horra hasi ginen konposatzen ikusten. Nik ez nuke jakingo momentu honetan esaten zer dan J. Martina. J. Martinak edaten deu popetik, edaten deu elektronikatik, edaten deu trapetik eta edaten deu teknotik. Bai, azken jotan esaten dugu pop garela, apur bat popa dan hartzen duelako, eta ez garelako inonen kasillatzen, eta ez dugulako horren behar. Eta popa gara esaten dugu, eta batzutan pop elektroniko. Elektronikoa garelako batzuk nahi dutelako elektroniko hitza sartzea, orduan, kontentar, pop elektronikoa, baina, bueno. Ondino existiuten da jendea ekona retxazo handie autotunearekiko eta retxazo handie sinteak eta ez dakiz erabiltzearekiko, existiuten da ondino hori, baina nik esango neuke asko zabaltzen ari ala musika mota hau entzuten duen jentean perfile eta hori positiboa da, lasentzu bat. Eta Irati Egibarrek Irene Zalduak eta Ekina Aizkorbek sortu dute Periferiaren mugak, dokumentala eta ikerketa lana, euskararen errealitate desberdinetan sakontzea izan dute helburu, atzo estreinatu bazen ere 11 telebistan, ekainaren 25ean eta 26ean errepikapena eskainiko dizuegu, arratsaldeko ordubietan, edota arratsaldeko 8etan ez ezazue galdu, eta segituan itzuliko gara aurrerapen honen ondoren, uneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, Azet Etxebizitza Sindikatuko kidea den Andrea Bartolo izango dugu gurean, orain arte. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantziar estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakimino hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normalan bezala igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon ezer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan, jarri deu, Euskal Periferian, Euskal Komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Ekainaren 10-tik 19 zatoz Igorreko jaietara.
Adin guztientzako egitarau zabala izango dugu. Umeentzako jolasak, dantzak, kirol lehiaketak, txarangak, trikitilariak. Eta gauak, musikaz girotuko ditugu. Lukiek, Espalak, Galazota, Gozategi, DJ Feministrak, Erdoil, Nafarroa 1512, Zeinke, Eskakeitan, DJ Jotatxo eta asko zere gehiago. Ekainaren 10-tik 19 hurbildu zaitez Igorreko jaietara eta gozatu jai giroan. Zein polita den Igorre San Antoniotan. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Andrea Bartolo, bera da Azet, Bilboko Aldezarreko etxebizitza sindikatuko edo taldeko beto estanda kidea. Eguerdion eta ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Bueno, Bilboko udalak datuen arabera, Bilboko udalak emandako datuen arabera, Bilbon 2100 etxebizitza inguru egongo lirateke utzik, baina ela sindikatuak berrik emandako datuen arabera 8.000 inguru izango lirateke, ez dakit zuek beste daturik baduzuen eskuartean, zein da argazkia orduan? Bai, efectivamente, udalak olako datua ematen ditu, guk be irakurri genuen eta ikertu genuen elak egindako zenbaketa, eta, bueno, hor esatia orokorrean irizpideak utzik deklaratzeko etxe bat dira oso malgua eta trampatiak. Elaren arabera, gainera, datu ofizialak erabili dituzte, eta haiek esaten dute, behintzat 8.000 etxebizitza utz dauzela. Beste datu batzuk oso inpatante direla, esatia, bueno, Euskal Herrian, ia etxebizitzaen 110 utzit dagoela. Hau da, utzik ulertuta, abandonatuta edo bigarren etxebizitza. Ikusten dugu, olako etxebizitzaen arrazoen erdian 110 utzik izatea. Eta guk adibidez, herri mugimenduak ekoiztutako azken ikerketa da, elkartzenek egin zuen ikerketa duela urte batzuk, eta haiek esaten zuten 15.000 etxebizitza utzik dauzela Bilbon. Eta gainera, horien artean zati handi bat, putre funtzen, bankuen eta jabe handienak dira. Zein paper jokatzen dute hauek etxebizitzaren aferan? Papera handia, orokorrean espekulatzaile papera handia jokatzen dute. Egia esan, justo Bilbon ondino ez gabiz beste hiri batzuetan ematen dan egoeran. Adibidez, estatuko Bartzelona edo Madrilen, nun benetan jabetza handia hain papera handia jolasten duen, baina bai eragina dute. Eta guk egiten dugun irakurketa da, agian ez nabaritzain beste plano kuantitatiboan, baina bai plano kualitatiboan. Hau da, haiek inbertsioek ez dira kasualak, eta gentrifikatzen ari diren auzo herrikoietan inbertitzen eta erosten dute. Eta horrek eragina handia dauka merkatu immobiliarioan, presioen igoera eta orokorrean auzokideen kanporaketan. Adibidez, guk ikusten dugu San Francisco auzoan, beste lan egiten dugun auzo batian, hor jabetzaren aldaketa, jabetzaren maparen aldaketa azken urteetan izan da hartu duen joera hori. Funtzputre eta banko erosten ari dire auzo osoa. Eta ez, just azken izan genuen azken kaleratzea pasaden jabetean, esan zen, Global Panterariak funtzputrek egindakoa. Sakonduko dugu horrelako prozesuetan ere, baina inflazioaz ere hitz egin behar dugu, izan ere bizitzaren eremu ia guztietan antzematen ari gara, garestitze orokortu hori. Horrek zenolako isla izan du etxe bizitzan ere? Alokairuak ere inflazioaren arabera igotzen ari dira, neurririk alda hori ekiditeko?
Bai, igotzen ari da, etxebizitza, eta ez da zeo zer berria, adibidez, pasaden urtean, justo 2008an egon zen apurat paroi bat, baina justo pasaden urtean etxebizitzaren prezioa 4% igo zen, eta aurten aurreikusten da 10% igoko dela. Beraz, ikusten dugu bai joera be, alokairuaren prezioan hori dela. Baina gainera zuk esan duzuna, ez? Azkenean bizitza geroz eta garestiagoa da, beraz, etxebizitzaren arazoa ez da zoik, eta etxebizitzaren prezio edo inflazioa ez da zoik alokairuaren kontua, azken fina, etxebizitza bat mantentzia, prezio askoz gehiago igo da, ez? Kontuan hartzen badugu energiaren prezioa, elikaduraren prezioa, oinarrizko beharren prezioa, praktikamente imposible da etxebizitza bat mantentzia. Eta gainera, hori ez da soilik inflazio kontu bat, beste kontu bat mai gaineratu behar duguna da gaur egun gauzela burbuila immobiliario berri baten hasiera praktikamente. Eta hori ikusten dugu gainera begiratuz hainbat elementu, bai etxebizitzaren prezioa, bai hipotekak eta erosketak, merkatu finantziero eta immobiliarioen joera, argi dugula burbuila immobiliario batean gauzela, eta ez da soilik Estatu Espainolako kontu bat, baizik da burbuila global batean. Eta egoera honetan, zein puntutan dira etxe kaleratzeak? Bueno, etxe kaleratzea, justo ondino inflazioekin izan duen lotura ezin da baloratu ondo, baina noski inflazioak adibidez izaten ari da eta izango du eragina. Eta, bueno, zentzu horretan, bai ikusten dugu, adibidez, momentu honetan zaila da, gabizela etxegabetzen moratoria baten erdien. Baina, klaro, aparte, ikusten dugu etxekaleratzea jarretzen direla, eta gainera moratoria hori da partxe bat, azken finean tapoiaren funtzioa egiten ari da, ez da presio heltze izango balitz bezala. Bale, moratoria dago, ez dira kaleratze edo ez dira kaleratze guztia, baina gero eta inpago gehiago, gero eta zorra gehiago, beraz moratoria amaitzean guda bat izango da. Aipatuko dugu baita ere ez, honen atzean zer dagoen, baina hitz egingo dugu baita ere etxe bizitza legeaz, ez? Zuek behin eta berriro salatzen duzue arazoaren muinean espekulazioa dagoela, hau da, etxe bizitza merkantzia bilakatu dela, orain legealdi honetan badirudi Madrilen eztabaidatzen ari direla etxebizitza lege bat, prezioak mugatzeko eta neurri batzuk hartzeko behintzat balio dezakeena, baina blokeo egoeran ere dagoela salatu duzue, zein puntutan da? Bai, hor dago etxebizitzaren legia, gure ustez utopia bat da. Alde batetik oso erronka handia planteatzen dire, en plan, esan dute burbuiekin, immobiliarioekin eta espekulazioekin amaituko zutela, baina inolako tresnarik olako gauzak egitea. Gainera ikusten dugu muga asko direla, alde batetik muga materiala direla presio, lobby finanzieroak eta immobiliarioak egindako presioak, eta gero beste muga praktiko batzuk, adibidez, presioen erregulazioak. Esaten dute bai, presioak erregulatuko ditugu, baina soilik kasuistika zehatz batian. Hau da, auzo tentsionatuetan edo jabe handiak baldin badira. Hau da, ez baza sartzen kasuistika honetan, eza behartuta presioa erregulatzea. Eta hau da, jabe handia, horrek esan nahi duen, zuk baldin baduzkazu bederatzi etxe bizitza, ez zara behartuta. Edo zuk baldin baza banku bat, baina ez auzo tentsionatu batian, ez zara behartuta. Eta gainera, hori ikusten dugu, da bizela planteatzen, esenzialmente, finanziazio traspase bat publikotik pribatutara. Naiz eta behartuta izan, hori konpentsatuko zaizuela. Beraz, hori da, azken finean da, etekinen privatizazio bat. Eta hori, estatu mailan, gero esatia Eusko Jaurlaritzak daukala bere etxebizitza legia, bai ikusten dugu hor esaten da bermatuko dela etxebizitzaren eskubidea, baina ikusten dugu hitz polita, baina oso tresna gitzi. Eta zentzu horretan gaina tresna gitzi eta muga handia. Hau da, X urte erroldatua egon behar za, errenta minimo izan behar duzu, alokairuen dagoen etxebizitzan publiko euneko oso gitzi da, beraz, muga pilo bat. Eta gian, azken aipamen udalaren papera.
udalak, Bilboko udalak ja ez da soilik ez duela laguntzen etxebizitzan eskubidea bermatzeko. Baizik eta laguntzen du espekulazioa eta jabiak. Guk hori ikusten dugu egunero gure sindikatuan, adibidez, laguntza eskatzeko eta RGIa mantentzeko, maizterrek kriston jabeekiko dependentzia dute. Eta hori, hau da, jabeak irregulartasuna egiten badu, fiantza ez entregatu, kontratu ez egin, erroldatzeko eskubide ez bermatu, edo paper bat ez sinatu, ukatzen dizute laguntza eta gainera zure errua da. Eta hori onartezina da, azken finean jabei ematen dielako kriston botere harremana. Eta horrekin lotuta ere ez, zaurgarrienak, horien artean, maizterren artean zaurgarrienak, gizartean transversala den bezala ez, migratzaileak eta emakumeak dira ez. Zenolako, aipatu dituzu batzuk, baina zenolako egoerak izan dituzue taldean? Bai, egoera azken finean gizarteen isla bat baino ez da, ez? Guk beti esaten dugu, etxebizitzan arazoa claramente klase arazo bat da, azken finean soldata lotzen zaituelako, baina ez da soilik klase arazoa, baizik da hori genero eta arrazakeekin tartekatzen duena. Eta azeten guk ikusten dugu, kaltetu moduan hurbiltzen direna, erdia baino gehiago emakumeak dira, eta ia guztiak etorkinak. Zentzu horretan, ikusten dugu, ja ez dela soilik klase arrazoa, baizik eta emakumeentzako arazo eta zapalkuntza bikoitza, ez? Emakumeentzako praktikamente ia guztiak hurbildu diren sindikatue jasan zuten indarkeri patriarkala, eta azkenean ikusten dugu nola etxebizitza normalean esaten dugu, en plan, intimitate edo zaintza espazio emakumeentzako inferno bat da, eta zentzu horretan indarkerien zirkulo bat, edo indarkeria etxebizitzatik alde egiteko, edo indarkeria etxebizitzaren merkatu sartzeko, edo hori, eta bai bikote edo pisukiten partetik, bai jabeen partetik, bai instituzioen partetik. Eta hori ja migranten kasua, etorkinen kasua ikusten dugu nola dauzen hainbat elementu, adibidez, arrazismo inmobiliarioa, ukatzea pisu bat ikustia edo alokatzea razializatua izateko, pisu pateretan bizi behar zara, gaine eskubide eza, eta ikusten dugu nola maizter moduan dauzkagun eskubide gitzi, etorkinentzako privilegio bihurtzen dira. Eta haren harira ez, esatea Bizkaiko hiriburuan soilik 300 bat pertsonak kalean bizi direla, ez? Zenolako egoeran daude, alternatibarik alda beraientzat? Egoera hori bai benetan da infernu bat, ez dago alternatibarik, ostala edo alako zerbitzua beteta dauz, eta are gehiago ez da soik ez dagoela alternatibaik, baizik eta haien kontrako gerra bat martzan dago, udalaen partetik eta instituzioen partetik. Hori ikusi genuen adibidez urtean ziren atxuriko kasua, zeudela hor gazte etorkin batzuk lo egiten zutela kantza batzuetan, eta udalak baiatu zituen. Edo ikusi genuen pasaden hilean guk salatu genuen, 2 pertsona 24 ordutan hil zirela kaletan. Azkenean, kontua ez da jendea hiltzen dela, baizik jendea erailtzen dutela. Ikusten dugu etxebizitzaren arazo bat dena, hori, etxe bat ez izatea, orden publikoko arazo izango balitz bezala tratatzen du udalak. Eta zentzu horretan pobrezia kriminalizatzen da eta pobrezia delitu bat bihurtu dute. Azkenean hor ikusten dugu, ez da Bilbo postalaren beste txamponaen beste alderdia, ez? Bilbo postala eraikitzen dute turistentzako, baina Bilbo postalean sobran dauden pertsonak dira, ez? Izkutatu behar direnak eta ezabatu behar direnak. Baina eta berriro nabarmentzen duzuen kontzeptua da, azpimarratzen duzuena da, etxe bizitza eskubide bat dela. Gai honetan ez, salatzen duzue etxe bizitza merkatu eremuan sartzeak izan dituen ondorioen adibide dela, gertatzen ari dena, isla zuzena. Jabetza pribatuaren kontzeptuarekin lotuta, zer esango zenuke, zenbateraino dago errotuta gure gizartean jabetza pribatuaren izaera hori, izateko nahi hori? Oso errotuta, azken finean jabetza pribatuaren diktaduran bizi gara, ikusten dugu nola jabetza pribatua eskubide izatea, etxebizitza eskubide izatea, baino garantzitsua dela gizarte kapitalistan. Eta azkenean da surrealista, baina normalizatzen ari gara, jendea kaletan bizitzea, jendea etxebizitza ez izatea eta jendea kaletan hiltzea,
gutxi batzuek 11 jabetza dituzten bitartean. Hori lotzagarria da. Hori pentsatzen badoguen plan termino historikoetan etorkizunean, kapitalismo gizarte historien horri ilun bezala tratatuko da, en plan gaur egun nazismo egiten den bezala. Hor ikusten dugu nola jabetza pribatua, hori dominazio bat da, diktadura bat da, gaur egun jabetza pribatuaren logikak mugitzen gaitu, jabetza pribatuaren logikak erailtzen ari gaitu, eta hor guk argi dugu ezinbestekoa da borroka ideologia, borrokatzea modu ideologiko, azken finean planteatzea benetan jabetza pribatua ezin dela giza eskubide bat izan, errentista izatea ez dela ogibide bat, gure miseriatik etakina ateratzea ez da lanbide bat, eta azken finean hori etxebizitza ezin dalako izan merkantzia bat, guk beti esaten dugu, gure bizitza haien jabetza baino garantzitsua direlako. Testuinguru honetan zein puntutan da Bilboko Alde Zaharreko bizilagunen zarea? Aipatzen duzulako nola baiteko espultzio prozesu bat bizitzen ari dela Bilboko Alde Zaharra batez ere, baina Bilboko eremu osoa, Euskal Herriko beste hiriburuetan gertatzen ari den era berean, honek zenolako agertokiak planteatzen ditu? Bai, hori ematen da zuk esan duzun bezala, ez soik Alde Zaharrean eta guk lan egiten ditugun hiru eremuetan ikusten dugu, bai Alde Zaharrean, bai Bilbo Zaharrean eta bai San Frantziskoan. Prozesu ezberdina, baina azkenean dira aurpegi berdinen, hor behan edo oinarrian dagoen prozesu berdinen ondorioa direla, justamente espekulazioa, merkantilizazioa eta jabetza pribatuen diktadura. Oso zaila da egoera, egia esan, just Alde Zaharrean ikusten dugu auzoa gero eta gentrifikatua dago, eta hori ikusten da hainbat elementutan, espazio publikoen privatizazio basatia, plaza bihurtu dira kontsumo espazio, kontsumitzeko eta egosteko espazio, eta ez egoteko, zaintzeko edo jolasteko espazioak, gero eta militarizazio gehiago, bai polizien parte eta kontrol, kamera, olako gauzak, ordenantza publikoak jartzen dituen mugak, ikusten dugu nola zentro komertzial al aire libre bihurtzen ari da gure auzoa. Eta honekin lotuta ere ez, Airbnb bezalako plataformen etorrera badago, ez? Etxebizitza turistikoak batzuek ez, alde egin behar duten ein berean, ez? Edo bultzatuta ikusten dutenean beraien burua, beraien etxebizitza izan denatik usteko, prezio altuak direla eta ordaintzeko ezintasunak direla eta beste batzuk datoz, ez? Zenolako aldaketa ematen ari da Bilbon? Bai, hori zuk esan duzuna, testu akademikoetan deitzen dana gentrifikazioa, ez? Eta hor begiratu behar dugu zer dagoen horren atzian, azkenean ez da prozesu kasual bat, hor da, Bilboko, Euskal Herriko burgesiak emandako prozesu bat eta estrategia bat. Azkenean guk bizitzen ari garen Bilbon da, bultzatzen ari da, hiri eredu ultrakapitalista bat, ez? Hirimarka planteatzen da, eta hirimarka zer dago horren atzian, dago kapitalak erakartzeko eta exedente zurgatzeko estrategia bat. Eta hori ez materializatzen da gure auzoetan gentrifikazio eta turistifikazioen bidez. Azken finean, haiek hitz egiten dute, ez? Birkalifikatuko ditugula auzoak edo valorizatuko ditugula auzoa, bale. Guk galdetu behar dugu zer dago birkalifikazio horren atzian, zein da txamponen beste aurpegia. Eta hor beti esaten dugu, guk birkalifikazioak desjabetza eta kanporaketa ekartzen ditu. Azken finean, batzuentzat dan birkalifikazioa edo valorizazioa, besteentzat da desjabetzia eta periferizazioa. Dena den, Azet, sindikatutik erakutsi duzu, ezta? Posible dela etxegabetzeak geldiaraztea, esaterako, badagoela lana egiteko, zenolako dimentsio hartzen du, ez? Etxe bizitzaren defentsan horrelako talde baten parte izateak? Oso ondia. Argi dago azken finean gizarte honetan ez da kasual, da klase gizarte bat, eta un klase bat dela antolatuta, da jabedun klasea edo burgesia, eta hor dauzkate dana, dauzkate haien partetik instituzioak, dauzkate haien partetik legea, dauzkate polizia, eta gu ez daukagu ezer, eta gainera mundu individualista batean bizi garen, eta inposatu gaituzte bizimodu individualista hori, beraz, justo sindikatu eta olako
antolakuntza forma dira apurtzeko individualismo horrekin eta benetan borrokan dan komunitate bat sortzeko. Eta hori ikusten dugu adibidez nola jendia heltzen denean sindikatua normalen isolatuta, beldurtuta, esaten, nik ez dut arazo nahi, apur bat kulpa zentzu batekin, eta gero ikusita. Ez dala haien arazoa, ez dala arazo individuala, hain badauz dala arazo strukturala eta beste 1000 dauzela, eta gainera antolatuta gauzela, hor bai superprest dauzela borrokatzeko, kontua da beldur hori eta kulpa zentzu hori apurtzea. Eta hori kolektiboki egin behar da, eta antolatu behar da, benetan indarrarreman, gizarte kapitalista ematen diren indarrarreman eraldatzeko eta subvertitzeko. Eta lehenago aipatu dituzun egoeren aurrean, zer antzematen duzu? Informazioaren aldetik gizarteak badaki zeintzuk diren bere eskubideak? Noski ez eta ez dara kasuala. Batzuk bai daukate informazioak, beste batzuk ez, eta gainera hori ikusten dugu nola kaleratze gehienak dira izkutatuta diren kaleratziak, eta dira gehien bat presioa jabeen partetik, eta azkenean da hori. Jabeak maizterrek ez dakitelako zein diren haien eskubideak. Beraz, zentzu horretan, guk topatu ditugun hainbat kasua jabeak egiten edozein gauzak, garbigailua keintzea, argia mostea, edo etxeitan sartzean mehatzatzera, eta dira dana gauza ilegalak, baina jendeak ez daki hau dala ilegala. Eta zentzu horretan informazioa oso garantzitsua da, guk adibidez dauzkagu abokatua edo aditu batzuk zentzu horretan, eta informazio traspaso hori egiten dugu jendeak empoderatzeko. Hauek dira zue eskubidea, eta zue eskubidea errespetau behar dira. Esatea informazioa ez dala nahikoa, hori antolatu behar da, eta azkenean borroka eta presio tresna eskubide hauek benetan bermatzeko eta materializatzeko antolatu behar dira, eta zentzu horretan hor dago benetan sindikatoren eta komunitateren garrantzia. 2 urte, bete berri duzu, Bilboko Aldezarreko etxebizitza taldeak, ospakizunak ere izan dituzu asteburuan, etorkizunera begira, zer irudikatzen, nola irudikatzen duzu etorkizuna? Etorkizuna dialektiko, etorkizuna iluna, zentzu horretan, en plan estrukturalki ikusten da helduko dira gero eta kaleratze gehiago, gero eta etxebitza arazoak gero eta handiago izango dela, baina ikusten ari gara gure auzoetan eta orokorrean Euskal Herrian etxebitzen problematikan mahai gainean jarri da, etxebitza sindikatu pilo bat sortu dira azken urteetan Euskal Herrian, eta gainera saretuta gauz, beraz, hor klase borroka esenatoki bat izango da. Andrea Bartolo, AZ taldeko kidea, mila esker gaurkoan Hamaika telebistara etortzeagatik eta etxebizitzaren inguruko lagin hau egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte baten ondoren, bueltan izango gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Arabako bertsolari txapelketaren finala Peru Abarrategi Aramaiotarrarena izan da. Oholtza gainean lagun izan zituen Manek Sagirre, Oiane Perea, Iñaki Binaspre, Xabi Goa eta Paula Milburu. Askotan esan dut uste dut oso zaila dela kanpotik ezagutzen ez gaituen jendearentzat imaginatzea, azkenean ez diot ona baizik eta oso harreman estua da. Zeitik lau ginen hemengoak, Aramaiokoak, 5. Oiane nire lankidea da, eta 6. Binaspre betidanik oso harreman estua izan berarekin, eta egia esan konplizidade maila oso altua geneukan eszenario gainean, eta uste dut horrek ere lagundu zidala. Manez, niretzat, nire bizitzan izan da, fase asko pasatu ditu Manesek, ez? Zuk dituzunean 10-11 urte, eta bertsoa gustatzen zaizkizunean, Manez da zure referentea. Ondoren bertso eskolara apuntatzen zara, eta Manez da zure irakasle. Gero abesten duzu derrepente berarekin batera, orduan da bertxokidea, bihurtzen da zure laguna. Niretzat oso pertsona berezi bat da, berak ere badaki hori. Eta, baina egoera berezia zen, eta egoera hori berarekin partekatzea izan da la leche niretzat. Bere etorkizuna bertsolaritzan positiboki ikusten du, egiten duenaz disfrutatzen, alegia. Bestalde, Arabako bertsolaritza momentu oso onean dagoela antzematen du. Pentsaten naizela aspertuko bertxotan, ez diot nire buruari helburu handiegiri jarriko. Gustatuko litzaidak, nik uste dut orain arte disfrutatu dudala.
Eta gustatuko litzaidak hemendik aurrera ere disfrutatzea, ez? Badakit azkenean nola bertsolaritzan momentuko kontua izaten den, egun batzutan tokatuko zaidala pizka bat txarrago kantatzea eta beste batzuetan pizka bat hobeto. Espero dut ez frustratzea gehiegi txarto egiten dudanean, eta ez da ere burua ez dadila goregi joan ondo egiten duzunean, así que nik uste dut dagoela momentu oso honean. Beti izan gara nahiko, bueno, esango kritikatuak ere ez, baina nahiko itzalean bizi izan gara, Araban, bertsolariok. Orain ikusten da gazteak, nire adin ingurukoak, hogeitik 25 gazte pila bat daude, eta 14-tik 18 eta gehiago, ez? Eta uste dut horrek ondo hitz egiten duela, Araban egiten ari garen lanari buruz, eta esango nuke, osasuntsu dagoela momentu honetan, eta horrek pixka bat etorkizuna ere bermatzen duela. Euskal Herriko txapelketan aritzea ilusioz eta gogotsu hartzen du, halaber ardura puntu batekin ere. Hori izango da gozada bat, ez? Azkenean karambola asko behar dira Arabako bertsolaritzan leku horretan amaitzeko, Euskal Herriko txapelketa 4 urterik behin jokatzen da, eta bakarrik 2 pasatzen gara Arabatik. Baina tokatu zaitea bestea, izango da oso bertsolari honekin inguratuta, ni saiatuko nahi saldudanik eta ondoen egiten. Ardura puntu batekin hartzen baita ere Arabaren representazio hori, baina disfrutatzen saiatuko nahi. Bertsolaritza modu desberdinetara bizi daitekeela uste du eta gainera euskara modu ludikoan bizitzeko aukera ona bezala ikusten du. Txapelketa irabazi izanak berarentzat eta familiarentzat oso garrantzitsua izan dela onartzen du. Eskolaz eskola aritzen naiz bertsolaritza ematen 10 eta 11 urteko txikiekin. Zer esango nieke? Gustatzen bazaie jartzeko, ez? Azkenean pixka bat igual lotxa ematen du hasieran. Nik uste dut hortik deno pasatu garela. Baina, gustatzen bazaie animatzeko. Eta uste dut gainera euskara modu ludiko batean bizitzeko modu ona dela bertsolaritza. Bakoitzak investigatzeko, ez? Ea zer gustatzen zaion egitea eta jakin dezala beti izango duela gure laguntza, beti izango duela nagusiagoen laguntza eta egingo dituela lagun ederrak bertsolaritzaren barruan. Txapela eman nion Amonari, eta gero igual luzera orain konturatu naiz igual ezela izan erabakirik onena, ze Amonak ez du soltatuko txapel hori inoiz. Orduan, por si acaso, ospakizunetara joan ginenean, por si acaso txapela Aramaiora bidali nuen, horrek ere joko pizka bat eman zuen, etortzen ziren lagunak eta jartzen zizkiaten bizerak eta horrelako kontuak. Bazileo sano bat izan genuen horrekin ere, eta oso ondo pasatu genuen, nik uste dut nik disfrutatu nuela, nire ingurukoak ere pila bat disfrutatu zuten. Eta txapelarekin, suposatzen dut Amonarentzat ez baldin bada, gurasoentzat izango dela, eta batak edo besteak etxean izango du, eta zaindu ezatela ondo. Kaixo lagunak, ni Miru naizi, hemen da Miru. Eta laizter, elkarrekin egongo gara, bai. Hemen da Miru. Ipiniak, asmakizunak jolasak denetarik ikusiko ditugu, bat Miru. Hemen da Miru, saioan, laizter arte eta zoriontsu izan. Dramak sutan erretzeak arima du
legez solasaldiari bide emango diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmen Olanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Euskararekin hasiko gara, euskarari begira, hizkuntza eskubidei begira zuzen, izan ere gaurkoan Madrilgo Kongresuan eztabaidatuko eta bozkatuko da ea hizkuntzak ofizialetan esku hartu ahal izango den hemendik aurrera, bai idatziz edota hitzez iturri sozialistek dena den dagoeneko adierazi dute, iragarri dute aurka bozkatuko luketela, argudiatuta gaztelania dela, estatu osoan aitortzen den hizkuntza komun bakarra eta komuna, horixe bera diotelako, senatuan bai, hortxe bai usten dute euskaraz hitz egitea, baina kongresuan badirudi marra gorria dela horixe euskaraz eta beste hizkuntzak ofizialetan noski. Bueno, eskari egiten da eta gainera indarrez egiten da, esan nahi dut hainbat taldeek eta hainbat diputaduk proposatzen dute hori eta niri ondo iruditzen ze proposamena. Orain, zer espero daiteke hortik? Begira, Estatu Espainiarra gaixo hori dago, gaixotasun larri bat dauka bestea beste hizkuntzen inguruan, hori hola da. Eta gaixotasun larria da, pentsatzen dutela gaztelera dela munduko hizkuntza bakarra, eta nagusia eta importantena. Eta hori gainera konsagratu egin dute konstituzioan, ez da? Hemen arazoa ez dago arautegian, esate dute, bueno, proposamenean, arautegi aldatu behar da kongresuan, behar bada, ez da? Baina arazo nagusia ez dago arautegian, dago konstituzioan bertan. 3. artikuluan esaten da, estatu honetan bizigaren guztio daukagula obligazioa gaztelera ikasteko. Aizu, da gaztelera bakarrik. Euskaldunak ez dauka obligaziorik euskara ikasteko. Orain dauka obligazioa gaztelera. Hau da, gaztelako hizkuntza ikasteko, mesedez. Gaixori daude. Eta nik gaixotasun horren ondorioz uste dut ez dutela onartuko Madrileko Kongresuan euskara entzun alizatea interbentzioetan normaltasunez. Begira, kontatuko izo gauza bat, Europako Parlamentuan nik egin nuen, lehenengo interbentzioan nire lehenengo hitzak euskaraz izan ziren. Inor ezen harritu, inok ezidan hitzakendu egin nuen, eta gero interpreteak etorri ziren, amaieran, desan ziaten, landai hona mesedez, emango diguzu testoa, guk ezin izan dugu transkribatu emanien, eta egiten da akta arkenziel deitzen da, hau da, akta horretan, hizkuntza guztietan idazten da, eta euskaraz agertzen da, akta horretan, agertzen da idatzita. Euskaraz, errespetu osoz. Europan daukagun errespetua Espainiar estatuan ezin dugu lortu. Da, Frantziar estatuan ere ez. Ordan hor, gaixori daude estatu bi horiek. Frantziar estatua aipatu duzula ere, hitz egingo dugu, ezta? Frantziako hauteskunde delegagileak izan berri dira, hauteskunde presidenzialak izan ziren ere duela hilabete bat inguru, eta bertan, nabarmentzeko lerreburuetako bat bada, ultraeskuinak izan duen gorakada, ezta? Le Penen alderdiak izan duen gorakada nabarmena, legegintzaldi honetan, esaterako parlamentuan 8 ordezkaritik izatetik, 99 izatera igaro dela, bada beraz kontuan izateko datua ez, baina ez da Frantziar estatuan bakarrik gertatzen ari dena, Euskal Herrian ere gertatzen ari da, Andaluziako hauteskundeetan gertatu denaz ere hausnartu daiteke, Europa mailan ematen ari den gorakada dela esan daiteke, Maialen nola ikusten ari zara gertatzen ari dena, eta bestalde, honi aurre egin nahian ezkerrak fronte zabalak eratzaren alde agertzen ari da. Nire ustez, arazo bat da eskerrak hainbat fronteak eraikitzea ez, sakabanatzea, badakigu eskuina beti batera faten dela ez. Hemen, banik Andaluziako asuntan adibidez entzun izan dut ez, eskerrako jendeak esatia, behintzat, Vox ez da sartu boterean ez, ez da sartu gobernuan. Eta horrekin konformatzea oso gauza txarra da, ez? Ezin dugu, ezin gare konformatu PPek maioria absolutua duen gobernu batekin, ez? Ez da besta, Voxek hainbat boto irabazi dauela, ezuk esan dozun moduan Frantzian ultraeskuinak hainbat boto irabazi dituela, ezin gara konformatu eta ezin dugu, hau bakarrik da, xeinplu bat, ze pasau behar den Espainiako gobernuko elekzioetan. Gertatuko da, eskuinak, ez dakit esker edo eskuin. Osea, ez dakit eskuin estrema edo bakarrik eskuina, baina bixak asko irabazi behar dute. Begira, nik uste dut, benetan, ultraeskuinak bere marka dauka herrialde bakoitzan da estatu bakoitzan. Espainiar estatuan ultraeskuina da Vox, zehazki eta PPB, fabrikatua da.
fabrikatua eta bi molde ditu, bata frankismoa izan da. Frankismoa izan zen ultraeskuinaren fabrika erraldoi bat, eta hor oinarri sendoak utzi ditu, oso zabalak, eta besteak komunikabide batzu dira. Espainiar estatuko komunikabide batzuk. Zuek gogoratzen duzue, aporellos famatua, aldarri famatu hori, bueno, hori da, ultraeskuinaren fabrika bat. Zergatik, Espainiar estatuan, kasu horretan Kataluniak, kuestionatu egiten duenean, egitura hiperzentralizatu eta fatxoso hori orduan altzatzen dira komunikabide batzuk aporellos horrekin, eta begira montatu zutena Kataluniako prozesuan, katalanek botua eman nahi zutelako, pentsa, horti sortu zen, sortu zen esango nuke, eskuimutur neofrankista, eta hor dago, etengabe borborrean, ez da, orduan, hori ere lehen aipatu dudan gaixotasunaren beste sintoma bada. Benetan, Estatu Espainiarra oso gaixori dago, eta nik uste dut ez daukala erremediorik estatu bezala gainera. Eta ultraeskuinaren gorakadazari garela, zeharka bada ere, aipatu dezakegu ere Ukrainaren kasua, ultraeskuinarekin loturak dituen herrialdea badelako, bada Ukrainia Europar Batasunean sartzeko lehen urratsa emandu dagoeneko, Bruselak bidea ireki du horretarako, itzulgarria izan daitekena, eta hainbat prozesuren bitartez, justizian ustelkeriari lotuta, oligarkiarekin lotuta aldaketak eman ezean bide horri argi berdea emango ez diola ohartarazi diote Ukrainari, baina ostegun eta ostiral honetan Europar Batasunak hautagaitza hori eztabaidatuko du. Ane Irasabal kazetariak analizatu du egoera. Oso lotuta daudela, alde batetik Europako Batasunak Ukraina hautagai gisa kontuan hartzeko erabaki horrek, eta bestalde batetik Italiako, Alemaniako eta Frantziako gobernuburuek Kievera egin duten bisita, ez. Nabaritzen dena Alemaniaren aldetik behintzat da hau desgaste gerra badela, eta halako gerretan Errusiak dena daukala irabazteko. Alde batetik, energiaren iturria zabaldu edo itxi dezakeelako nahi duenean, eta hemen Alemanian denak udazkenera eta negura begira daude, hau da, nola aguantatuko duen herrialdeak bai ikuspuntu industrialetik, bai ekoizpen industriala, baita etxeetako berogailuak ere, Errusiak gasaren importazioa 60%ra jaitsi ostean, eta beste alde batetik ikusten dena da, arma pisutsuak etengabe bidaltzeak ere luzatu egin dezakela, hori da hemen esaten dena behintzat luzatu egin dezakela gatazka, ez? Orduan, badaude bi irakurketa, alde batetik, buruzagiek ofizialki esan dutena, hau da, Draghi, Macronek eta Scholzek ofizialki adirazi dutena, Ukrainarekin daudela, Ukraina babesten jarraituko dutela, Ukrainari arma pisutsuak bidaltzen jarraituko dutela, eta beste alde batetik dago, off the record aipatzen dena, edo azpimarratzen dena, eta da, nolabait, Rusiarekin lehenago edo beranduago hitz egiteko beharra dagoela, Putinekin Zelenskik hitz egin beharko dukeela, eta negoziazio horretan zer sakrifikatzeko preste egongo litzatekeen Ukraina. Momentu Zelenskik ez du horri buruz hitz egin ere egin nahi, entzun ere egin nahi, baina egoera eta gerra luzatzen ari den heinean batez ere Donbass eremuan konkretuki ezarriz, horrek esan nahi du nolabait Ukraina asko ahultzen ari dela testuinguruan, eta hor Europako potentziek izango dutela presio gaitasuna, baina hori ziurrezki datozen asteetan ikusten. Horixe Ane Irasabal kazetariak eman duen testu ingurua, ez da? Aurreko astean bildu zirelako Zelenski berarekin Alemaniako, Italiako eta Frantziako ordezkariak, eta horren ondotik etorri delako Ukrainia Europar Batasunean sartzeko hautagaitza horren eztabaida, ez? Aste honetan izango dena. Zer iruditzen zaizue zuei guzti hau? Estrategia baten barruan dago nolabaiteko bake horren bila? Begira, Ane Irazabalek oso azterketa interesgarriak egiten ditu beti, ez da, benetan suertea da Euskal Kazetaren artean halako korresponsal bat izatea, hainbat gatazketan dagoena eta benetan baliotsua da, ez da. Baina nik uste dut historialariaren ikuspuntutik eta nik ikuspuntu horretatik aztertzen saiatzen naiz, gaia sakonagotik dator. Nik uste dut Sobiet Batasunaren beraren eta ekialdeko
herrialde sozialista ditutako horien porrota eta gainbera etzela kasualitatezko izan. Barne faktoreak egon ziren, baina kanpo faktoreak ere oso boteretsuak. Eta nik uste mendebaldeko kapitalismoak konspirazio oso latza oso gogorra egin zuela, Sobiet Batasuna eta bloke sozialista deitua ondoratzeko. Eta irabazi egin zuen, gerra horretan irabazi egin zuen. Noski barne akatzak oso larria ziren, estalinismoaren garaian da post-estalinismoan, baina konspirazio Ipar Amerikarra berezik eta Europar kapitalismoarena izugarria izan, errukirik gabea izan zen. Eta horrek ekarri du erresaka ikaragarri bat. Hau da, Sobiet Batasuna bera zer bihurtu zen ondoren, Errusia nahiko eskuin muturrarekin nahiko lotura dituen Errusia bat eta mafiarekin ere bai. Errusia gaur egun da gizarte benetan erdi mafiosoa, ez da? Boteretik hasita eta beldurgarria da. Eta Ukraina ere bai, eta herrialde horietan, Georgian ere ikusten dituzu joera batzuk, benetan oso degradazio handia gertatu da historikoki hor, herrialde horietan. Eta mendebaldeko kapitalismoaren poserako, hori txalotu egin dute, hori guztia, eta batzutan integratu egin dute. Alemaniaren kasua, Poloniaren kasua integratu egin dute, neofascismo hori berriro ere, baina mendebaldeko egitura kapitalistetan. Ordan hor integratzen bada balio du. Horregatik dio, Ukraina Europar Batasunean sartzea gaitzerdi niretzat. Problema ez da hori. Problema da ekialde osoan Ukraina, baina Sobiet Batasuna, Polonia eta hainbat herrialdetan zer dagoen, ze borbor dagoen lapiko erraldoi horretan. Nik uste hori dela kezkagarria. Eta zeioko egiten ari diren bereziki estatu batuek hor. Eta OTANek, OTAN da estatu batuen instrumento bat. Eta Europar Batasuna une honetan tamales, eta alako Borrell bezalako ministroekin da barba, ez diotzute zer, tamales da, zerbitzari bat, estatu batuen politika imperialista erasokor horren zerbitzari bada. Eta horrela dabil mundua, esan edote elementu hori esartu behar ditugu analizian. Eta Ane Irazabalek egin duen analizian txertatu behar dira beste sakoneko joera horiek, eta oso kezkagarria da munduaren egoera. Nik benetan ikusten dut egunetik egunera hemen beste gerra global baten arriskua oso presente dagoelako. Ni enaiz bat ere fidatzen Putinekin da, enaiz bat ere fidatzen OTANekin. Eta egoera larria da benetan. Egoera horren aurrean ere, planteatzen dira bestelako kezka edota galdera batzuk, ez? Zer gertatuko litzateken benetan Ukraina gaur egun duen egoera, ez? Gerra egoera batean, Europar Batasunaren parte izaten baldin bada, ekonomikoki Europar Batasuna dagoeneko itota dagoen momentu batean, ez suposatuko lukeen horrek, politikoki eta ideologikoki suposatzen duenaren gainetik ere. Bai, Ane eta Carmeloren ostean hitz egitea justo gai honi buruz zaila da, baina bi gauzak aipatuko ditut niretako garrantzitsuak dienak. Gaur goizian irakurri dut 27ak oso probable dala eurek bebai babesa emutia. Eta hori gauzia da esaten dutela, igual Europar Batasuneko ateak iztea Putin irabaztea modukoa izango litzatekela eta hori inork ez da nahi, ez? Hainbat interes daude, Anek azaldu dagoen moduan, bai gaza, bai energiaren asuntua, baina bai armagintzaren asuntua dago, ez? Justo joazen ostegunean izandako bilera horretan, Alemania, Frantzia eta Italia eta Rumania bai parte hartu zutenak, adierazi zuten arma gehiago bidaliko dituztela, ez? Eta hori ezin da ahaztu. Ez dakit, Europako batzordeak onartuko dau edo baldintza batzuekin Ukrainiar Europar Batasunean sartzea. Ez dakit justo baldintza horrek beteko duten, ala ez, baina behintzat baietzan nire ustez hor dau. Ikusiko dugu arazoa, nik gaitzerdi esan dolen ze, benetan arazoa nagusik ez da Europar Batasuna, da OTAN eta da Rusia, Hau da, alde bietatik, batetik armak sartzen ari da, hau da, Estatu Batuak eta Europaia gerran daude, baina zuzenean egin beharrean, Ukrainaren bitartez egiten dute gerra, ez da, interbentzioa, baina armak bidalita bidaliari dira, eta eskala batean. Eta Rusia bera, erasotzen edo mehatzatzen ari da Finlandia eta Lituania adibidez, Kaliningradoren gaia, azken orduetakoa, aitzaki hartuta, ari dira mehatxu oso larriak egiten, orduan. Nik uste dut, gerra eskalada baten arriskoa hor daukagula, ez dugula
frivolizatu behar horrekin. Benetan nazioarteko arrisku egoera serio batean gaude. Eta kontua handiz ibili behar dugu herritarrok. Eta geure kabuz pentsatu gauzak eta benetan azterketa sakonak egin eta mobilizatu seguruenik polo bi hoien artean ez gelditzeko harrapaturik eta gerra larri batean. Ikusiko dugu aste honetan zer ebazten den azkenean Bruselan gai honekin eta zenolako bilakara duen gatazka honek ere. Orain gaitzatatuko dugu eta gurera itzuliko gara, izan ere gazteen eta ezen gazteen kezka iturri nagusinetakoa bilakatu da emantzipatzeko aukerarik ez dagoela, edo hori da salatzen dutena, ezta? Izan ere, etxe bizitza estok txikia dago, alokairuak oso garesti daude, eta hori guztia bizitza geroz eta garestiagoa den testuinguru batean ematen ari da. Gaurkoan gurekin izan dugu Andrea Bartolo, Azet Bilboko Aldezarreko etxe bizitza taldeko kidea, eta Bizkaiko hiriburuaren argazkia honakoa da etxe bizitzarekin lotuta. Orokorrean irizpideak utzik deklaratzeko etxe bat dira oso malgua eta tranpatiak. Elaren arabera, gainera datu ofizialak erabili dituzte, eta haiek esaten dute, behintzat 8.000 etxebizitza huts dauzela. Beste datu batzuk oso inpatante direla, esatia, Euskal Herrian, ia etxebizitzaen 110% utzit dagoela. Hau da, utzik ulertuta, abandonatuta edo bigarren etxebizitza. Ikusten dugu, olako etxebizitzaen arrazoen erdian 110% utzik izatea. Hoxe da paradigma, ez da, esaldi batean laburbilduta, ez, etxe hutzak eta jende handana etxerik gabe, ez? Horixe da paradoja. Helasia da, oso zaila da etxe bizitza bat aurkitzea, ez bakarrik Bilbon, Euskal Herri osoan. Badaz laguntzak, edo, Euskal Gobernuak esaten dago, ez, alokabide eta hainbat laguntza ematen dituela, baina errealitatea da laguntza horiek ez dabila batez ere laguntzen. Adibidez, ni gaztea naz, hemen Bilbon bizi naz, baina Gipuzkoarra naz, ez? Eta, igual, alokabide laguntzak, ez adibidez, 800 eurotik gorako pisuetan bizi izan behar dozu, ez? Pisuak ezin dau 800 euro baino gehiago balio. Hori hiriburuetan, ez? Bilbon ez daz, 800 balio duten eta Donostin gutxiago. 1000 baino beratik ez dozu zebez aurkitzen. Eta herrietan laguntza da, topea 600 eurotan dau. Ez dozu zebez aurkitzen. Nik adibidez, arrasaten daukotela familia eta nire kuadri arrasatekoa dela, 800 eurotik bera ez dozu zebez aurkitzen. Orduan, zertarako halako laguntzak. Horrelako laguntzak ez direla errealitateari fintzen, ez da? Errealitatea ez du dela bat ere islatzen, baldintza horiek ezinezkoak direlako gaur egungo testuinguruan eta errealitatearekin, ez? Baina zergatik dira ezinezkoak, hor dago egin behar dugun azterketan ilustirako, ez da? Zergatik dira hemen ezinezkoak, halako binomio madarikatu bat elkartu delako, batetik etxe bizitza berez, eskubide oinarrizko bat den hori bihurtzen dute espekulazio eremu, neoliberalismo ultra honetan, benetan ari gara neoliberalismo ultra, kapitalismo ultra batean bizitzen ari gara, hori batetik, eta gero, bigarren faktore bat, benetan madarikatua sortzen da turismoarena. Orduan, bi elementu horiek lotu eta espekulazioa dago, baina zer esango nizuke, Bilbo bezalako hiri batean, ni 7 kaletan bizi naiz, ikaragarria da, ari da aldatzen oso okerrera, oso okerrera, espekulatzaileen eremu, eta jendeak ez du, eta ezin du gainera testuinguru horretan, etzeri lortu. Eta ze gertatzen da horrekin lotuta? Hemen, jabego pribatuaren kontua, etxe bizitzatan, ari da, nik uste neurririk gabe garatzen. Eta aldiz, nik beste hiriburu batzuk ezagutu ditut Europan, non beste politika dago. Udalek erosten dute hainbat etxe edo eraiki egiten dituzte eta alokatu egiten dituzte. Orduan, alokairu politika publikoa, esan edo instituzioetatik bultzatua da soluzio bat oso interesgarria. Zergatik? Jentea, Brusela adibide bat, emateagatik.
Bruselan mugikortasun ikaragarria dago etxetan. Zergatik, jentea badoa lanera ara, gero handik alde egiten du, itzultzen da, Bruselan bertan mugi daiteke auzo batetik bestera, zergatik. Alokairu publikoa daudelako merkeak eta oso aldakorra da egoera. Eta aldakortasun hori gainera komeni da bizitzan, gazteen bizitzan, mugikortasun hori oso interesantea da, hiri baten barruan ere. Ni lortu dut modu bat edo bestegatik eta hemen Bilbon lortu dut 6 aldiz edo etxe aldatzea. Nik ez daukat etxerik, neure etxerik ez daukat, 6 aldiz aldatzea. Claro, beste garai batzuk ziren lehenago, lan finkoa geneukan, soldata bat geneukan, alokairu ez egon orain bezala, orain disparatu da dana, eta orduan, batetik, etxea erosi nahi izatea Bilbon edo Donostian alako tokitan nik uste gauza absurdua dela. Orain, alokairu publiko merke bat izatea posible bada, baina, claro, politika publikoa behar dira horretarako, eta ez elikatu espekulazioa orain egiten den bezala, ez da? Eta debekatu kasu batzutan, espekulatzaile industria masiboak, osea, taxistak eta kejatu egin dira, nik uste arrazoiz, sartu zailako hor monopolio bat, ez da? Eta etxe erabiltzaileok ez dugu ezer egin behar, alako monopolioa sartzen ari direnean hemen etxen espekulazioan? Uste baietz. Horren ondotik ez etengabeko prezio igoerak izan dira, batez ere alokairuarekin lotuta, eta ondorioz beste joera bat bultzatzen ari dira, zuzenean ala zeharka, ez? Baina orain alokatzea hain garestia denez, hipotekaren alde egiten ari dira gazte asko eta asko azkenean merkeago ateratzen delako, behintzat hilea, baina noski horre ere ziurgabetasunaren momentu honetan ez, lan finkorik gabe, etorkizuna ez dakigula nolakoa izango denez, hipoteka batean sartzea, ez, osasun mentalarekin lotuta, ere zenolako balantzea egin behar den. Oso erabaki zaila da. Carmelo Carrasco dago, politika publikoak oso asko behar dira, baina adibidez, bi adibide. Donostian, ez? Grosen auzoan ez da etxe bizitarik, ez da, ambulatoria super zaharra da, eta zer eraiki nahi dute? BBK, Baskulinari Center berri bat, ez? Gero, adibidez, Barakaldon, ez? Beken onduan, badau, etxe bizitza pilo bat eraikitzeko solario bat, baina horren aldiz, hotel batzuk eraiki nahi dituzte, non habitazioak aldozu sartu, baina balio dute ez dakitzen bat 300 euro, eta bakarrik da 20 metro karratu erolako zerbait, ez? Orduan, zer nahi dute? Osea, guk sartzia hainbat, hotel horietan, edo, ez dakit. Amaitzeko, bai, Carmelo. Bai, begira, memoria flakoa daukagu guk, eta ez dugu gogoratzen ere zer gertatu zen da zer egin genuen, ez da? Ez duzu gogoratzen orain urte batzuk burbuila immobiliarioa dituaren krisia mundu mailan? Bueno, ze gertatu zen hor? Begira, ez jente aberatza bakarrik. Jente, soldata bat edo bi, zeukan jentea, lanpostu bi, bikote batek eta bar, tentatu egin zuen sistema bera jente horri pisuak erostera. Ez bakarrik zu daukasun pisua, erosi beste bat edo beste bi, eta horrekin espekulatu. Zegero, interesa oso bajo ipintzen dizut, iaia ez dizut inolako bermerik eskatuko sartu zaitez hor, erosi pisuak eta gero espekulatu, saldu garestiago. Hau da, elikatu egin zen sistemati bankuak eta erakunde ofizialek, elikatu zuten espekulazioa. Etxe bizitzaren jabegoaren gainean. Claro, gero etorri zena. Eta orain, espekulazioa egiten da modu berean, baina ja enpresa hondiek antolatuta. Hau kriminala da, esan edo, hau politika neoliberala hau kriminala da. Gazteek nola ez dute bat ere aukerari etorkizuna planifikatzeko horrela. Eta ze diferentia izan ziteken, nik nahi dut Donostiara bizitzera joan nire bikotearekin da biok. Eta alokairoa daukagu, udala berak antolatzen du parkea, eta nire diru-sarreraren edo bion diru-sarreren arabera alokairoa daukagu. Biharetzi, joan nahi dugu Iruñara edo joan nahi dugu Londresera bizitzen. Beste horren beste. Bai, erronka handiak aurretik, eta aipatu duzuen instituzio publikoen erantzukizuna horrere. Hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia Maialen Ferreira eta Carmelo Aranda. Mila esker beste behin gurean izatagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik. Onditan. Ekainaren 10-tik 19 zatoz Igorreko jaietara. Adin guztientzako egitarau zabala izango dugu. Umeentzako